mekatronika industrialan hau itzen, gehien bat mantenimentu sailera bideratutako goi-mailako zikloa da. Beti ikasi izan dut euskaraz, honetan asko zailagoa da momentu honetan erderaz ikastia. Gero, lan munduan sartzeko, errexio da, aukera gehiago da, euskaraz ikasten badozu, eta hor kriston lanari da egiten, eta horren parte izateko, saiatzen ari dela tailerretan eta gero ez da euskara gehiago sartzen, hainbat hitz tekniko euskaratzen, eta gero benik uste dut asko zerrexeagoa dela euskaratik erderara moldatzea, erderatik euskarara baina. Ni robotika eta automatizazio industrial ikasten hau, hemen Armeri eskolan, bigarren urtea da. Eta, hain ja praktiketan hau, justo ni montadore betelan nabil, tailerreko sekzioan, ez bengo da. Eta, horko langile guztiak, bat edo bi izan ezik, denek euskaraz hitz egiten dugu, euskaraz lan egiten dugu. Aurten egiten ari naz web aplikazioen garapena, dala gehiago, izenak esaten daben moduan, web eta zerbitzariak eta holako gauza egiteko. Eta, aurten dualien nau, askoiteko enpresa baten, ni Durangokuen naz, baina, etele lanarekin gabiz. Eta, enpresan bai euskara pilo bat hitz egiten da, azken, azpeitin euskara pilo bat hitz egiten da. Eta, ni Durangoko izan da, batzutan kosta egiten jate pizkatu lertzi, baina ja ohituten hau. Gogorra da, Gainera, nire etxien ez da euskaraz egiten, así que ez nahi baino ditute, baina, txikitatik ikasit eta ondo. Material asko erderaz dagoela, eta orduan, pixkanaka... Euskara batzen nahi da, desente lan izan da urte hauetan, baina oraindik ere falta da. Irakasleak erderaz ikasi da gehienak, eta hori klasean, ikasle moduan nabaritzen da. Beraiek, hori, hitz teknikoak erabiltzerako orduan eta nahi gabe, eta batzuk egiten dabe, alegina egoten da, ez dakit, ametxek. Alegina dago euren aldetik batzutan. Alegina bai, baina... Se le escapa. Hori da, erderaka da, izango da. Erderaka da, hori da. Ez da tradukzio bat egiten, sino que esaten da, erdera sola esaten bada, euskaraz egiten da frase guztiz eta gero zartzen duzu hori erderaz. Nire ustez, azkenien hizkuntza gehiago ukitze, azkenien ez da gauza txar bat, guztiz kontrako, azkenien da gero eta kultura gehiago izatea eta jakintza gehiago izatea, azkenien niretzat hori oso garrantzitsua da, betidanik gustatu jataz, eta azkenien hori aukera gehiago izatea eta gainera euskera zehazki gure hizkuntza dalako, azkenien hemen bakarrik hitz egiten da eta guk ez bagu hitz egiten nork hitz egingo da. Plus bat da, ez? Puntutxoa gehiago, eta azkenean hemen kompetentzia baten gauz, eta lan munduan sartzerako orduan igual errexo da, Segun ere ze tokitan dagoen, hori, ez da igual ez gezki izatearen, baina Oibarren edo Elgoibarren edo Azkoitin edo toki ezberdinetan egon da ere euskara gehiago gutxio eta berikoa, segun ere langileak nungo dian, danak euskara baki, más o menos baki. Eta adina, ez? Eta adina ere, hori. Berrote hamar urte euskan langile batek igual, lehen esan den bezala, dena erderaz ez igual ikasi, baina azkenean hautu da lan egitea erderaz, o erderako, dokumentuekin da dana, erderazko dokumentuekin da. Orduan, azken finean, lan egiterako orduan, dana erderatu egingo du. Hitz guztiak, hitz tekniko guztiak erderaz esango ditu, edo, ze normalean, azkenean, zoritxarreo, industria dago, gero eta esaketan dut bezala, gero eta euskara gehiago sartzen nahi industrian, eta hori, baina horrendik falta bide dezente falta da, baina, horretik nik uste dut ere idea ona dela, euskaraz ikastean, eta gero erderaz, azken finean, ez igual indarrez, baina erderako jakintzako, erderako hitzak eta jungo zaskizu praktiketan zaudenean, fabrikan berten zaudenean jungo zaskizu sartzen eta... Zuk esaten dozuna, industriak, gizartiak sartuko izkizu, ez da, hitz horiek
hitz tekniko horiek euskaraz ikasten dituzunak azkenean gizartean sartzen dizkizu. Zu basoiaz ja, hemendik askotan irtetzen zara hitz horiek jakinta. Bai, fijo. Osea, Orduan, doble esperientzia. Bai, hori da, azkenean aukera gehiago.